Itxi begiak eta gelditu une batez. Orain, hemen, ez duzu ezer konpondu behar. Ez duzu inor ulertu behar. Ez duzu zure burua zuzendu behar. Haserrea badago, ongi etorria da. Ez da etsai bat, seinale bat da. Hartu arnasa sudurretik, sakon, eta askatu, ahoz, indarrez baina kontzienteki. Arnasa hartzean, kontrola itzultzen da. Arnasa askatzean, tentsioa jaisten da. Errepikatu erritmo honetan, zuk idatzen duzu arnasa. Zuk idatzen duzu une hau. Hartu, bota, hartu, askatu. Erreparatu gorputzari, no sentitzen duzu haserrea? Sabeleko beroan, bularrean, estutasun moduan, masai ezurrean, ez aldatu ezer. Beatu. Haserrea energia da. Eta energia mugitu daiteke. Esan barrutik, irmo baina goxo. Ni naiz nire erantzunen jabe. Sentitzen dudanak ez nau kontrolatzen. Haserrea pasatzen da, ni geratzen naiz. Utzi hitz hauek gorputzen sartzen, buruan ez, zeluletan. Irudikatu haserrea kolore bizi batekin. Agian gorria, agian beltza, agian sua. Ikusi nola arnasketa bakoitzean, energia hori mugitzen den. Ez desagertzen, baizik eraldatzen. Sua, beroa atsegin bihurtzen da. Presioa, indar lasaia bihurtzen da. Haserrearen atzean indarra dago. Eta indar hori zurea da. Eta orain, erritmo geldoan, utzi afirmazio hauek barneratzen. Nire gorputzak badaki nola askatu tentsioa. Lasaitasuna ikas daiteken egoera bat da. Une honetan, seguru nago. Nire ahotsa bareago bihurtzen da, arnasa lasaitzen denean. Barruko boterea lasaitasunean dago. Erantzun kontzientea hautatzen dut, erreakzio automatikoaren ordez. Sentitu nola bihotz taupadak baretu egiten diren. Sorbaldek bere egiten dute. Arnasa sakonagoa da. Zure sistema nerviosoa jasotzen du mezua. Ez dago borrokarik orain. Ez dago iesik. Lasaitasuna posible da. Eta gorputzak erantzuten du. Esan barrutik. Ni naiz lasaitasunez erantzuten dakien pertsona.
haserrea sentitu dezaket, eta hala ere, lasai egon. Neure buruak idatzeko gai naiz. Utzi esaldi hauek identitatean errotzen. Ez dira desioak, aukerak dira. Eta zuk, aukera egiten duzu. Arnasa hartu sakon, azken aldiz. Eta askatu, luze. Haserrea ez da desagertu behar. Entzuna izan da, eta orain ez da gidaria. Zu zara gidaria. Itzuli zaitez poliki-poliki une honetara. Lasaiago, zentratuago, indartsuago, eta gogoratu. Lasaitasuna ez da ahultasuna. Lasaitasuna boterea da. Meditazio honek lasaitasunera itzultzen lagundu badizu. Eman iezaiozu bideo honei like bat eta partekatu dezakezu. Eta partekatu zazu. Maite duzu norbaitekin, badakizulako ongi egingo diola. Eskerrik asko.